Arratsaldeon, pilotazale guztioi, iritsi da final aurrekoen eguna, eta bai emakumeak sartuko dira jokuan, eta hementxe ditugu berotzen Miriam Arraiza, Antiboko pilotaria, Donostiarra, eta bestaldetik Leire Garai, Arabarra. Arraiza hemen Izurun taldekoa, esan daiteke hau bere frontoia dela, eta hementxe ari ikusten datuak, Miriam Arraiza, Donostikoa, 17 urte, Izurun taldekoa eta aurrelaria bera. Eta Leire Garai, Gasteitzekoa, 19 urte, Zaramaga taldekoa eta bera bai aurrelaria. Esan genezake Garaik esperientzia pixkat gehiago dakala ez, horrelako partidetan. Ikusi dugu final handietan jokatzen, bai emakume Master Cup eta beste txabelketa batzuetan. Horatu partida buruz izango dela. Eta hortxe ez, esaten ari ginena, esperientzia handiagoa Leire Garairena, baino Arraizak etxean jokatzen du, eta ikusiko dugu ea tentsio hori, bada hemen jokatua txabolketa honetan, eta ikusiko dugu ea tentsio hori edo presio hori, ze aldetara daraman Donostiar Gaztea ez, eta ja hemen dana prestatzen ari dira, epaia prest, pilotariak behaien atzetik, eta segituan aurkezpena izango da. Hortxe ikusten ditugu, pilotariak sartzen, hobeto esan da. Eta Txaloak Antiboko pilotalekoan, eta Inigo Biarraren eskutik aurkezpena. Finalerdira, Antiguoko pilota txapelketa honen lehenengo finalerdia gaur. Alde batetik, emakumezkoen mailako txapelketako finalerdia, bestetik promesa mailako finalerdia, eta bestetik elite mailako finalerdia. Komentatu, batzuk jakingo dezue, baina zuzenen eskaintzen egia YouTube-etikan, Antiguako pilotazaleok YouTube-eko katetikan, eta baita ere esan, zozketa bat iten nahi gehala, saski bat, 3 ardo botila inurrietanak, 3 ardo botila Euskal Sagardonak eta bertako produktuna. Estamos sorteando por un boleto, gaur ez dago baizik eta txokolo restauranterako 4 bazkari zozketatzen nahi geha, 2 euroko boleto baten truke. Estamos sorteando una comida para 4 personas para el restaurante Chocolo. Por 2 euros podéis comprar el boleto. Eta, ja hemen dare protagonistak, beraz aurkeztu ingo izkizuet, alde batetik, gaur hemen ditugun 2 epaileak, aurreko epaile lanetan arituko dana, Ander Muruamendiaraz, txalo bero bat beretzako. Eta bestetik, atzeko epaile lanetan arituko dana, Mikel Arroyo. Eta esan bezala, emakumezkoen txapelketan, gaur banaka jokatuko dute, eta hemen dauzkegu 2 neskak prest, alde batetik Gorriz arituko dana, Donostiarra, hemengoa, bertakoa, Antiguokoa, Antigua auzokoa, Izurun klubekoa, 17 urte ditu, eta bera da, Miriam Arraiza, txalo beroa beretzako. Eta bestetik, aurkaria urdinez, Gasteiztik dator, Zaramaga klubetik, 19 urte ditu, bera da, Leire Garai. Txalo beroa beretzako. Eta, berezitasun bezala, nahi dizuet komentatu, 18 da partidua, baina berezitasun bezala urten sartu dugu, 2 tantoz irabazi behar dela. Hau da, 17 eginezkeo, 19 izango da, 18 eginezkero 22, osea, 21 batea barkatu, eta Este momento importante en él. Aurkezpena egin da eta... A ver, vale, ya está. Barkatu, txoin momentu bat. Vale. Vale, urdinatea da. Estaba comentando que el partido es a 18, pero como máximo tienen que ganar por 2 tantos. Es decir, si hacen 17 iguales, harán a 19, si hacen 18 iguales a 20, con un máximo de tantos de 22. Es la novedad de este año, ¿vale? O sea que nada, disfruta tú, te ánimo. Venga.
Bueno, entzun dut azken xehetasunak, 17 eginez gero, biko tarteakin iratzi beharko da, 22 iritsi arte hemen emakumetan. Ja da nire ondoan daka eta Asier Arteaga, arratsaldeon Asier. Iepa, txaldeon Ander. Bueno, xehetasun bezala, hori izan da Antiboko txapelketa jarri duena, nola berezia doa, 17 eginez gero, emateu tenisan bezala, ez? Bi gatik irabazi behar dela, dius modukoa. Hori da, bai, kasu honetan nola partidu hemen dan mazazpina, eta gero ikusiko dugu bai mutien kasune bai, 20 banite baute, 23 jogatu beharko dutela, eta 20 binite baute, 25. Eta, bueno, berrikuntza da, eta bueno, ikusiko dugu ber pelotarien aldetik eta generaletikan zer erantzun dauken, gustatzen zaien ez, eta bueno, ni beti zete probatzea ondo dago, eta gero ikusiko da zen maitza. Bueno, ja partidu honetan sartuko geha, pixkat atarikoa egin dugu, baina pixkat fijatu naiz nola izan dan beroketa, eta Miriam pixkat urduri ez, hemen etxean jokatuta, nola ikuste duzu partida? Bai, bueno, ikusiko dugu ez, azkenen etxean jokatzea horre presio gehigarri bat eukilezake behantzako. Ikusi dugu, lehenengo sake hori eramateko moko aldu, eta bueno, jendeare presentazioen denen ikusi ez, bere alde dagoela, eta beako inabaritu du, eta bueno, bere honen ateratzen du, bentsala asentzen den, eta partidu bat ikusten den. Lehenengo tantua jokatua, sakez, pilotaka bakarra ikusi dugu hemen. Leire Garai atera du lehenengo sakia, eta bigarrena ateratzeko bat eta huts markadorean gogoratu partida 18 dugula. Hirutik ateratzen dute emakumeek, atera du, Gasteiztarra, paso, ezkerrez. Erasokor, iriki, eta zelanto bat. Bigarren tantua Leire Garai, bere eskua, erasotzeko ezker eskua ez, izangoa edo ikusi ezakegu ez? Bai, azkenen, bueno, ni uste emakumeetan beti finaletan edo finaletatik gertu dutzen den pelotari bada Leire, punta-puntako pelotaria eta bueno, bakio zen ondo manejatzen ezkerroi ez, baina sake ona gorutzatua eta gero aukera dukidunen oso ondo zabaldu du. Botatzen pilota, sakera, eskubiz, Miriamek estatu gainean da, atzera, Reirea eta baino esan dizutena pixkat ikusten, ikusten ezean Miriam urduri ez, pixkat mugimendutan. Bai, nik uste eman barko lituzten baina pauso aurratzen gutxiko ematen dela, baina bai, beste bi pauso batzen martitu, aurreko Zabalen gaituen pelota bide bai, pauso bat deskoordinatua iritsia eta nik uste bai nervion eraginez zeten dela. Hiru eta huts. Leire Sagara, paletarekin, eskubiz erantzun, botera. Ezkerrez, lateretik, aukera, botez jarri, iriketa. Lau eta hutxeko atzer. Bai. Alde batetik Miriam askotan nervio batik blokatuta edo hanketan hanka pixutxu nabaritzen dituran ikuste eta bestalde Leire berea oso ondo diren. Lau eta huts, txangenezake hasieran Leire zala favorito partida honetan, hortxe zegoen, baina agian bere esperientziagatik eta tarte eriki dizio, Miriam entzat oso zaila izango da ez. Izan duena, ezkenean Leire Garai, punta-puntako pelotari da, beti bai masterkapen eta txapelketan nagusietan hor finaletik gertu biltzen da eta favorito garbia zen, oain gainetik posita hutsukoekin, ari-arrigoa. Miriam egentzat lasaitzen den, partiduan sartzen den eta bere amateko aukera duen, eta guztu agatzen da nindako partiduekin. Esan genezake, agian, igual, bi pilotari hauek eskuz banaka hobeto jokatzen dutela, agian, ez? Beren kualitateagatik, Leire aireko joko baino boteak gehiago jokatzeu, eta igual binakako partiduetan gehiago guztien tanta bukatzea, zeluak erresago bietzitu buruz buru.
Miriamen lehenengo tantua izan da, Leire Garaien akatsa erasotzen. Eta oraindik ez dugu Miriam erasotzen ikusi. Eta ea bain bere sakiakin pilota aldatu eta bezaiz zer diran pilotakin, epaiak zer esan du. Eta kantxara sartu da epaia, eta dut esan du. Pilotana. Bai, pilota botatzen ari zirela eta hemen badakigu txoketa honetan, ez? Aurrelariak, pilotariak atera bardula atzelariari pilota eman gabe. Pilotean dazkau bi pilotariak, atzera Miriamek, airez, eta biharrena eta goa esan genezake, ja pixka soltatzen ari dela, ez? Bintzat tanto honetan, ezakit Bai, tanto honetan bintzat lasai jokatu, ez? Ezkerrez behatzen pilotakari ondo luzatu du eta itxura ere bai, kantxan da bai nik uste lasai ikustu dela eta ea laitzu duen. Urtsioa Miriam, ere bigarren sake izango da. Donostiarra, peluzea. Sake ona. Ea Miriam, erasotzeko aukerarekin, kantxardian, Sotamanuz garai. Arraitza, zabaldu nahi eta. Ea beste aukera bat botez. Hau luzatu. Airez. Eta hortxe ikusten egea Miriam atzera kargatu nahi dula pixka jokua, ez? Bai, eta horri mina bengo jo, hor jarretzen du jota jo azkenen, esan duna, Leirek botea komodo sentitzen da aire baino, eta mina engizio oke. Sake bizia, azpitik, jaso Leirek. Arraitza edut erretik. Botera jarri bain, iriki gainera, atzeratu, goleaz, jaso. Ea ezkerrez, Iñako oso altua, eutxi, beste aukera bat, atzeratu, aire zituki, Iñako egin nahi bain oso altua, atzera bain defentsa Miriam, kanto bizia, atzera Miriam eta buruzan. Momentuz, partidoko tantua ikusi dugu, Asier. Bai, arazuzen da, bai, eta merito Miriamek, nik uste lasitu dela, askatu dela, eta tanto nik uste hor dejadatxoa botadu arrogi, nik uste oso serio jogatzen, eta gauza zuzen egiten. 4-5. Momentuz, partida partzialekin doa, 5-8 jarri da Leire, eta 4-8 Miriamentzat. 4-5 markadoreak, atera du. Leirek, erantzun, eskuntz, atzera, botera Leire ezkerrez. Ea baina aukera, atzera, zabaldu gainera, eutxi. Eta hortxeak atxa. Ondo jokatu duen, tantua, zabaldu. Ezker besagain jodu pilota hori bikainetan da, gutxitan ikusten egitakoa, eta nik uste pentsatu dela behar tanto inazula. Eta militu handiz Leire atxepagainan jarri du, eta pixka da sorpresa harrapatu, eta eginda zuen tantoa, urdinen alderoi da. Ezagit, ikusi ezakezun klabea, hemen horrelako tanto horra jokatzen dianen, edo aurrekoa adibidez, arrestatzen dunak ez izatea pilota hori, ez? Botatzeko bere pixkat arnasa hasteko, azkenen sakatzailearen erritmora doa, ez? Bai, azkenen pelotaria pixkat ohitura egiten da, eta nik uste nahi zen ezkeo pixka da, eta pelotaren bila juten danen, hartzeko nor badutela denboa, arnaz hartzeko. Ez da guztiz erabat sakatzailearen guztu. Zena ditu, oain bezala, ez? Tanto bukatu da, Miriam doa pelota bila, eta betea dago eta komunikazioko deskansatzea, zu ezak bere denbora. 5-6, hortxe nire ura bota lurrera, pixkat turrista korre da. Kontu partidu irikia dago, Bai, orain aldatu da, hasierako 5 tantoiek. Eta 5-6, Miriamek lehen berdinketa nahi du. Atera du, luze, paretarekin, eutxi Leirek. Arraitza, gozatu, ea Leire bain. Ezkerrez, atzera. Ea Leire. Pelotean.
airera, Antxoa, zabaldu, Iñaku, atera, eta tantoa. Zazpi eta bost, oraindik ez da iristen berdinketa, xef. Tanto na jugatu Miriamek, baina, bueno, egito ondiko defentsa egin du lehenik eta bain Leirek, eta gero aukera duki ginen, ongi zabaldu, pelota horrekin Miriam zabaleko marraino karri du, eta gero ongi bildu dutxo. Tanto ona Leiren batetik. 8 da Gaztizarra. Txakear dira, Miriamek, erresto ona, goitik ezkerrez, Arraizak aukera. Ezkala altua, ontsi Leirek, golea, gainera, atera Leirek. Arraiza. Leire ezkerrez. Zabaldu eta zapaera. 6 eta 7 eta lehen etenaldia Miriamek eskatu dagoa. Eta ikusi dugu Miriamek 3 deja bota ditula 3 tanto ezberdinetan eta nahiko altua, ez, Aixer? Bai, hor pixka bat konfiantza falta edo sumatzen zaio, ez? Nire pelota ondo luzetzen nahi dela. Kasu honetan deja lehenengo aukeran bota du. Pixka nire uste tanto alontak gero bota ezke min gehiago lukela deja horrekin, baina bai, pixkat bota ditunak beldurrez edo aseguratzea bota ditu. Eta bueno, balio izan diote, Leire mugiarazteko, baina ez tanto egiteko. Eta pixka gehiago arriskatu beharko du. Bai, 7 eta 6 honetan, datuetan, Miriamek 3 egindako eta 2 galdutako, eta Leirek 5 egindako dazka 2 sakez eta 3 galdutako. Altxa da Leire, Miriam bere denbora hartzen. Eta bakoitza bere pilota ateatzen dago, baina nik esango nuke ez dagoela diferentzia ondurik, ez? Altzeko pelota iruditzezkit biabek, beste biak ondik ez ditugu ikusi, baina biabek egokik iruditzezkit, jogatzeko politak eta txukunak. Sake bizia erantzun hona, Leirek, atzeratu, botera jarri da Garai. Pelote ban, lauterretik, ongi ezkerrez. Eskubizkan txardian, atzera berriro ere. Miriam, jarraitzen dute. Legezarreko pelote hortan. Iñakua berriro, ez? Asier, bota nahi izan dut. Iñakua botatzea da, baina komentzimendu gutxikin, ez? Bota dugu bixiat, ez besoa makaldu egin du, eta dejadeko nena beti izaten da, ez? Azkarra izaten dela, eta kasuntan, besoa mantxutu egin du. 8 eta 6, oraindik ez da iritsi berdinketa, markadorera. Ialetan jarri da Miriam tanto batera, baina ezin berdin du. Garaik aterako du. Eta bizi azpitik, eskubiz erantzun arrestu osona. Ezkerrez bautik, zabaldu. Bainakoa bai, oraingoa bai. 7 eta 8, hemen ikusiko dugu. Errepikapenian. Hor Leirek nahiko ongi zabaldu du, baina urruti zen eta orduan kantxa erdian geratu zaio pelota eta ez du alperrik galdu aukera Miriamek. 7 eta 8, 3. Aldiz, tanto batera jarri da Donostiarra. Sakera. Luze. Leire ezkerrez, erantzun osona, kantxa erdian botera. Atzeratu. Leire, atzetik aurrera jun. Ongi. Arraiza. Kantxar dira, hortxe jarraitzen dute. Tonpixerrian jo, Zabaldu, goleaz, aukera bain. Bizi Zabalea, Arraizta jaso. Ezkerrez bain. Iriki ederra. Oraingoan bai, edertu biatu Zabaleko marrari. Ederatzi zazazpi eta hemen, ikusiko dugu berriro. Tanto borrokatua eta amaiera etzina hobea, ez? Bantxe Leire bere denbora hartzen. Pilota gotatzen. Eta 9 eta 7 da dakagu. Bado Garai. Eta ezkerrera. Atera zaio, jaso, botera jarri da Leire.
Iriki berri ere, eutxi Miriamek, mantxa ustea beretzat, eta... Cruz pasai. Ez kantzo bat, 10 eta 7, eta esaten genuen ez, Asier, ezker hortan dago, ez? Azkenen leirek erasotzeko ateratze dituen baliabide horiek, ez? Bai, ezker zehar hori oso ondo manegatzen du, eta ni uste bere armak oso ondo erabiltzen dela, ni uste kontatu dela pixkat pelotan sartzen dianen, Miriam nagusitu dela, pelotari luzego da, ezkerrez batez ere bere baino gehiago luzatzen du, eta orduan tanto motza komentzizko, eta leire horren bila dabil, sakatu eta ezker zehar hori bilatzen dugu zenteki, eta bueno, Mirianek saiatu behar du, pelota luzatzen, eta tanto luzatzen. Kaso honetan, soka bera jantzeko. Bai, 11 eta 7, eta hankageldian, ez, utziz, ikusiko dugu... Baina ikusi zaio horrez, hankageldian eman diola... Ba, eta pelota moztean joan da, leire txokoan zegoen, nik uste pixkat, pelota luzatzen saiatu behar dela, ez? Azkenen, bi pelotazo hiru joatzen dutenen atzean, mina egiten dio leiri, tanton nagusituten da, eta hori dela Mirianekin behar duen jokoa. 11 eta 7. Zera du garaik. Arraiz Eskubiz. Botera. Atzera. Zin ezker pareta aurkitu. Mirianek ez da. Hortxe jarretze dute. Leire. Jakoba urrutitik, oso altu. Arraizak iriki. Garaiz Zabaletik. Arraizak, aukera. Besteinago bat oso altua, iriki Garaik, paso, atzera, pareta askorekin, oso berandu atera da, eta 12. Bai, baina Leire Garaien jokoan erortzen ari da, Arraitza. Hende bai, uste dugu, Leirek aurreko joko horri nahi duela bilatu, pikitaka deja da, ezker zeharra, eta pixka saiatu barlo hortik ateratzen. Ez da erreza, baina horri izten du aukera bat, dominatzea pasatzeko, deja da egin du, eta hori Leire Garaiko nintzen jokoa da. 12 eta 7, alde handia, gogoratu partida 18 dugula. Eta Zaramaga taldeko pilotaria sakera. Eta du paletarekin, Eskubiz, gora. Mairu eta 7 eta pixkanak ematen du Miriam partidotik ateratzen dagoela, ez? Bai, auskoa nik uste betixen mardura ere bai, eritzeok gaizkitoriko atxen aldiatzea, orain izin du, saket izan delako tantoa, baina bai, pixka bat atxeden hartu, ideiak ere freskatu, eta bueno, ea orain dikane pixka berri lehen bezala gerturatzen dira. 5 eta hutsekoa izan du Leire, eta baina 13 eta 7, 6 tantuko aldea. Eta pilotari Gasteiztarrentzat. Atera du Garai. Arraiz ezkerrez, ezin. Eta denbora eskatu du oraingoan. Ongi eskatua. Baina uste azken akatsa hori nekearen lanak izan direla. Bai. 14 eta 7 eta etenaldi hau agian berandu egia da, ez? Iritsi da, nola ikustezu? Bai, lehentxetor bat zen baueto, ez? Bueno, ado dagoena. Oraindik ere bizidi dago, lau tanto eratzizko Leiri, baina atxen aldiren ostean pixka bat bere jokatzeko era aldatzen duen, tantoa gehiago luzatzen duen, eta bera dominatzen duen tantan, zeren azken tantetan ikusi dugu, Leire izan dela nagusi eta Leiri kombinatzen jokoan aritu dela. Bai, 7 eta 14, eta... Bueno, esan oain, Miriami botillero atorri zaiore. Zer egongo dira hitz egiten, pixkat buruz, ez? Edo lasaitzeko, tantoak biltzeko, edo ze ikustezu. Azkenen, garaipena, esan urruti dago, ez? Bantxe bertan. Baina, bueno, behak ez durtan pentsatu behar. Behak pentsatu behar du tanto juten, tanto bakoitza borrokatzen, esan duena, ez? Tantoa luzatzen, gogortzen, eta markaoi begiratu gabe, tanto bere honen ematen, saiatzen. 14 eta 7, hartu dute atxedena, eta Leireren sakea. Bizi, ezkerrera, eutxi, ezkerrez jarri, zeratu, ea Miriam. Eskubiz, mojada,
beste tanto bat, 17, Leire bere saltxan, erkiriki du, hor ezkerrarekin, eta hemen urrutetik, Erra. Partidua menpe, ikusiko dugu ea Miriam Men erreakzioa etortzen den. 15-7. Garairen sakea. Baztertu eta tanto. Sake zaila zen. Bai. Azpitik atera du sake hori, ondo gurutzatu da, eta Leire meritua guztuz, sake hori dute. 16-7. Partidua puskatuta. Ea. Leireren sakea. Atera du, baina erdiko sakea, Donostiarrak ezin. 17 eta 7. Bai, hor pare bat tanto egon dira oso gorrak izan direnak Miriam entzat, eta horruz gero Donostia ameldu egin dela pixka bat, fizikoki, nekatuta somatzen dut. Kaloak, Leirek, ez dugu esango azkeneko sakea, eta mazazpina iristen balin badia, oindik ez da azkeneko sakea, baina, atera du, luze. Eta, bai, azkeneko sakea zen, eta azkeneko tantoa, 18 eta 7, Leire Garai gaiendu da, eta hortxe egon da, ez? 3 aldiz Miriam etorri da tantu batera, eta azkenen Leirek tarte ireki eta nagusi, ez? Bai, bueno, Arraitza bere erakutsi du, ez? Noso pelotari polita dela, bi ezker esku oso suelto ditula, ongi luzatzen dela pelota, baina, bueno, pixka bat nabaritu zaio, falta, tanto klabe horietan, ez? Tanto egusteko, ez errortzeko pixka Leireren jokoan, eta, bueno, garai aldiz ikusi dena baina ohituago dagoela mota honetako partidua jokatzeaz, eta pixka bat ikusi duenean partidua konbenitzen lekura eramaten ari zela Arraitza, berak bere joko batera du, eta azkenen nahiko errez gaien du da. Bueno, elkarrizketa egitea jungo gea, eta segituan bigarren partiko atarikoakin etorreko gea. Leire, zorionak, lehen finalista hemen antibon, konta eguzu ze sentsazio izan dituzun? Ondo, hasieran pizkat urduri ez, azkenean demora asko neraman hemen jokatu gabe, egon nintzen pasan astelenean entrenatzen, baina hasieran kostatzen zitzaidan, partiduan zehar ere oinak jartzea, irristatzen nintzen, baina gero hor zabalean min asko indut ezkerrakin, Miranek huts batzuk egin ditu eta azkenean niretzat garaipena. Hasitzea 5 eta huts batekin, gero 3 aldiz etorri zaizu tanto batera, baina gero ja azkenean punintzea. Bai, hor pizkat beldurtu inaz, zetorren eta banekin jarraitu behar nuela, berriz nire jokua egin, ezkerrakin zabalean moztuz, eta azkenean tantoak niretzat erori dira, eta oso pozik. Bai, ikusi dugu hor ezkerrarekin, bizitasuna edo tantua mugitzeko eta erasotzeko ze gaitasuna dagazun, Bai, pizkat kezkatutan nenbilen, ze daramat pilo denbora ezkerrakin txarto, ezin errekuperatu, eta masajistakin egon naz, tako berriak inditut, eta azkenean molestiarik gabe bukatu dut, gauzak sartu inzaizkit, eta pozik. Gaur ondo orduan.
Bai, gaur ondo. Bueno, larun batean ikusiko gara, eta zorte hon finaleak. Bai, eskerrik asko. Landa. Ema pelota ahí. Ema, gaur aukera da. Venga.
revista para el año que viene. ¿Queréis que empecemos? Cuanto antes. Vosotros diréis, cuando queráis. Porque igual Están probando las pelotas ahora unos las pelotas. No se han quedado con los números y están cambiando. Ja biharren partidoko pilotaria, promesa mailako partida hau hastear, partidoko pilota probatzen ari dira, lau protagonistak, horatu alde batetik Ekirribarria eta Jonan Peñalver izango ditugula, hemen ikuste ditugu datuak, Ekirribarria, Aramakoa, 17 urte, Lapke taldekoa, eta aurrelaria, Peñalver, Jonan Peñalver, Nafarrau, Atarrabiakoa, 18 urte, Peña pelota zale San Sebastián Tafaiako taldea eta atzelaria eta bikote urdina berriz Beñat Zubizar eta aurrelaria Ataunekoa 17 urte honek ere Lapke taldekoa eta aurrelaria Naxlanda bai 17 urte azka hau Oiartzunekoa Oiarpe taldekoa eta atzelari altua eta baia prest dazkagu aurkezpeneko pankartak ere ateratzen ikusten ditugu, pilotariak epaien atzera, itxoiten, aurkezpena egiteko goratu final aurrekoa egula, hemendik irabazen duna, larun batean, Antiboko final handian izango dugula, 74. edizioa hemen Antiboko pilotalekoan, dana prest, eta hemen txatoz protagonistak. Eta aurkezpena entzungo dugu Inigo Biaranaren eskutik.
ere, hasiko dira bigarren finalerdik. Eta, bueno, aurkeztu baino lehen, ja promesa mailako finalerdia jokatuko da, eta aurkeztu baino lehen esango izuet, dagola oraindikan aukera boletok erosteko 2 eurotan, Txokolo restauranterako 4 bazkari zozketatuko ditugulako, promesa eta elite mailen arteko partiduaren artean. Recordar que todavía hay boletos a 2 euros, porque vamos a sortear luego entre el partido de promesas y el partido de élite 4 comidas del restaurante Txokolo. Osea que, bueno, hau esan da, hemen daren protagonistak aurkeztuko dizkizue, talde batetik Gorriz arituko dienak, aurrelaria Aramarra, Lapke klubekoa, 17 urte ditu, bera da Eki Irribarria. Txalo beroa beretzako. Eta bere atzelaria Gorriz baita ere, Atarrabiatik dator, Peña Pelotazale San Sebastián klubekoa, 18 urte ditu, bera da Jonan Peñalver. Bueno, eta urdinez arituko dienak, aurrelaria Ataundarra da, Lapke klubekoa, 17 urte ditu, bera da Beñat Zubizarreta. Eta bere atzelaria Oiartzun dilator, Oiarpe klubekoa da, 17 urte ditu, bera da Unax Landa. Bueno, aurrera ba. Hora ba, aurkezpenak egin dazkagu, eta txapa zerura. Eta urdin, Beñat Zubizarretak emango dio hasiera partidari. Goratu, Eki Irribarria eta Jonan Peñalver multzoburu sailkatu zian, 2 partidak irabazi zituzten, eta Zubizarreta eta Landa bigarren sailkatu zian bere multzoan bigarren sailkatu zian, lehenengo partida galdu eta bigarrena irabazi. Beraz, hemendik ateako dira lehen finalistak. Irribarria eta Peñalver, Zubizarreta eta Landa. Asier, hemen partida, zakit dara guztezun, atzean, Irribarria eta Peñalver atzea jokatzeko boterea dakate, eta hemen Zubizarreta oso kompletu aurrian, artista ere, eta hortxe Landa, ez? Jo asko, baina hortxe zakit duda egon, ea defentsa lanetan nola egon godan gaur. Zubizarreta eta Landari, eta txopizka, deitzen diete, Hemen arazotxo bat dago pilotarekin, gure gana iritsi da pilota, euskatu gaitzegoen, eta itxoiten ari da beste pilota bat hartzeko, eta beste... Eta beno, 3 pilotekin emango diote hasiera partida honi. Zubizarreta sakera. Beñatek, Padirarekin, Peñalberrek ezkerrez, ea Landa ezkerrez. Zabaldu, nahita, Irribarriak, eutxio. Unax. Irribarria atzera. Zerako zulotik, eutxe, Oiartzarra. Ea eki, atzera, goleaz, oso ondo Landa. Atzera, oain botera jarriko da. Lautorezik. Zerrez oso ongi Unax. Ea Zubizarreta, Keño, Landa. Eta jokaldia egitera jungai. Eta txapabera junda. Kueltan nahi zender, pilota bat, justo berotzen nintzela txapa bat harrapatu pilota batek, eta larru baten zaioetan nola pilota atuetzei bezala banagoen, nire gana etorri da. Desaten izuna, Zubizarreta eta Landaren 2 partidu ikusi ditut, bietan Zubizarretak oso zuen eman du, Landa lehenengo partidua nervioso aritu zen eta bere mailatik bera aritu zen, eta bigarrenan oso ondo jokatu zen. Eta Irribarria eta Peñalver ikusteko aukerarik ez zen, zinete 2 jokai handi direla eta ikusiko dugu gaur, zer lan aritzen diren. Bigarren tantoa jokuan, bizieki,
Eutxunasek, lekua, Zizarreta hor gainera, ea Unas, Bizi, Peñalbert, jaso, aukera batzera dintza, baina aurrelari atera, eta honek moztu, Bizi, Eutxietu, ea Beñat, beste mozketa bat, Eutxerribarriak, Keño, guain bai atzera bota, eta Peñalberrek jaso, pasatako pilotatzera, ea Zizarreta, Bizi, Peñalberrek eskatu, baina Irribarriak, da bota du. Tanto bizia ikusi dugu. Bai, tanto bizi eta polita, eta, bueno, pena. Hor, ongi defenditu da Irribarria, baina goiko txapara jontzi eputa. Beraz, 3 pilotakin daude jogatzen, ez? Bai. Hori, berotzen izela txapa, bueno, azkeneko pilotak hauetan. Probatzeko mandituztenean, txapa jodu, eten eginda larrua. Eta pilotari bereak zen dute, ez zutela lagoarrenik nahi, eta hirurekin nahikoa zaiela. Bueno, urdinak aurretik, Peñalberri mot geratu zaio, eta Zubizarreta eta Landaren tantoa. Ata ondarren sakea. Irribarriak, jaso, eta Zubizarreta, bipaleta, eta guzti zabaldu, kontraresoan, biharren botean, esan du, baina, bi epaio esan dute. Bai, argi izan da, bigarren botean eraman du. Eta, bueno, partida hasiera bizi eta honetzen ari da. Bai. Hemen bipaletaren eraso hori efektiboa izaten da, ez? Baina hemen ikusi dugu ez zaila guz izatea, ez? Zubizarreta gazteari. Bai, efektuak egin du, baina nahiko motxean, ez? Eta bueno, kantxaren erdien gatu da, eta beti esate duna. Ez pelotaria, aurkaria kantxatik ateratzen, normalen aukerako pelotak atzeula, eta kasuntan kontrara esan, tantoa bukatu Irribarriak. Ekiren sakea, Zubizarreta boleaz. Irribarria, atzera. Landa, atzetik aurrera jun, baina pixka gainera etorri. Ea Peñalbert. Oso atzera honek, leku oso zailera. Ongi atera zailo eta eroso Landa. Atzera, botera jarri. Ea gutxi. Aukera berriro, ezkerrez, eta gozatu. Zotamano Zubizarreta. Peñalbert. Landa. Baltorritik, oso ondo ezkerrez. Peñalbert, Bizi, eskubi horrekin, ongi ateratzea eskutik, zabaldu nahita. Zabaletik. Landaren beste pilotaka bat, paso, Irribarria aterako da, eta negre atzera. Eroso Landa horratzetik. Zubizarreta. Paso, Keño. Landa, gora! 3 eta 2, eta gorriek ontara jogatu behar dute, ez, Asier? Bai, eta pena, apur bat labur geratu zaio Landari, baina, bueno, ongi gozatu du, ongi sartu du eskuan, eta gora joan zaio. Baina hau da, egin behar duena, eta ez lehen tantuan bezala hormabiko saiakera, ez? Eta, bueno, ikusiko da, ikusten da gorriak gotzaiago direla, Zubizarreta joku aurrera ematen saiatuko da, eta aldiz gorriak atzera karratzen. Haze bi palanka azkan Unasek, ez? Eroso gaina ikuste zaio, nola atatzen zaion pilota eskutik, baina hoi bosgarren tantuan zan ikusiko dugu hemendik 15, ez? Ikusiko dugu nola atatzen zaion pilota, ez? Unas gorputzuz aparte pelotaria da, eta bi palanka handi eta luze ditu, pelota erraz mugitzen du, eta askotan hor aurreko jokaldi horitan galtzen dela iruditzen zait, dejadak egiten, bipaetak, eta, bueno, pixka bat bere jokua sairiotu edo atzera gehiago kargatzen denen, bere rendimendua behizetan da. Bezitantu da jokoan, Irribarriak atzelariari utzi. Ea Landa. Irribarria sartu. Zubizarreta. Peñalbert. Zera. Piloteoan. Zubizarreta sartuko da jokuan. Ateratu. Lekua daka Nafarrak. Zubizarreta berriro. Bain moztu. Ezkerrezeki. Pietaka da una xentzat. Moziatu, gozatu, atzera. Bain defentsa lanetan, goleaz. Beraztu. Lau eta
eta 2. Eta pilotaren hotxa politxa honena, Bai, Zait. bai, ni uste pelotak frontoientarako okia dela, ez? Beste dozen frontoientarako oso motelak izango lirateke, baina bueno, ni uste frontoientan karakteristikak ikusita eta bueno, hemen batez ere jendeak nahi duna, ez? Aurreko joko hori, tanto eder horiek, erreboteak, eta bueno, nik uste joko hori egiteko eta ikuskizunaren laguntzen dutela pelota mota honek, eta orain arte bentsat pelotaria guztu ari dira material honekin. Landa. Frontizitik batera. Ea bain, gozatzeko pilota. Frontizertean jo. Terrez Peñalver. Izarreta. Entzoa. Bizi, eki. Ongi gunak. Ernez egon. Peñalberrek atzera. Zitik aurrera jun. Sartu du frontizian. Ea orain. Oso atzera. Eta gora. Ikaina pelota gara eta guztia, Ederratzen, pena, gora jotea. Bai, gainera uste daio erreztasun batekin jotze jola. Latza da, ze palanka azkan bi besoietan. Eta, lau galdutako kontatu izkiot, Unaseri. Gorriek Irribarriaren egindako batakate, eta 5 eta 2. Atera du Irribarria, Zotamanoz. Iñatek, atera Peñalberrek. Landa, jaso. Ezkerrez Peñalber. Ea landa bai. Orain bai, Neireki. Goleaz. Izarreta aukera, atzetik aurrea. Zurizi, hortxe daki. Ongi defentsa lanetan, atzelariari utzi. Zu gozatu. Peñalberrek denbora, baina pixka gainera etorri, eta gora. Tentsioa bai nabaria, ez, Asier? Bai, ikusten da, semifinal badela, denek egon nahi dute larun bateko final horretan, azkenen Antigoko txapelketa, sola handiko txapelketa da, aurten 74. urte hurrena, uste du Euskal Herrian dagoen zaharrena ez bada bentsat zaharrentarikoa, eta bueno, mediatikoki eta komunikabide aldetik oso jarraitua, eta askotan zituna, nahiz eta igual profesionaletara begira, jokoa oso ezberdina izan, frontoi honetatik frontoi luzetara, enpresek asko jarraitzuten txapelketa bat, eta hemengo txapeldun asko debuta egiten dute gero, orduan denok egon nahi dute final horretan, eta ikusten da. 6 eta 3, Unasek galdu duen 5. tantoa, eta Irribarria prest. Zokari ekiteko. Bada gara marra. Ez esan daiteke Unas gaizki ari denik, baina bai galtzaile, ez? Ea pixka bat zuzentzen den. Atera eki. Eragotera, eta egindako tat emango diogu noski Irribariari. Merito handiko pilotaka da, frontixean altura ongi bilatu du. Egia esan ongi ateratzaio errebotatzeko, baina bueno, normala den bezala atzelariak ez dago ohituta errebotatzera. Normalean 10 frontoi luze eta 10 kuadreko frontoietan jokatzen dutelako, eta errebotera pelotak utxik joaten direlako frontoi horietan. Bai, eta ez dakit, Unasilan da oso pilotari lasaia ikusten zaio gantxa, baina ez dakit, aurpegiz edo beroketan ikusi jot pixka tentxo bezala, ez? Beretzat, egia esan, hilabete asko pasa ditula lesionatuta, eta itzuli herriartekoa jokatu, zuzenean irabazi gainea Gipuzkoan eta Euskal Herrikoan, eta hortik aste batzutara edo 2 hilabetetara, hemen, Antigoko final horrekotan, ez? Hoi azkenen, beretzate ezagit tentsioa, presioa edo nola ikustezu Asier? Baina, beste ikuspegi batetik, nik beste ikuspegi didatik hartzen, azken lesioa egon da denbora luzez, eta orain, disfrutatu utzeko garaia du, ez? Hemen dago, kantxa jokatzen, beharen ulekun, eta pixkanaka jongo da joku hartzen, eta lehenko maila hartzen, orduan, bere onena eman, gozatu, eta ez dago txizun militare iristea ere, eta gainera, garbi dago, hartu hona egiten badute, bere aukerak ere izango dituztela finalean sartzeko. Baina, finalean sartzeko, lehenik eta behin bere lana ondo egin marko dute. 8. gorrientzat,
beraiek daramate bain pixua, eta hori esate dezuna, ez? Nasek azkenen bere lana ez dago gaizki egiten ari, baino egia esan euki ditun pilota horietan batzuk ez ditu gozatu eta gero beste bat latza izan dana gora juntzaio, ez? Bi pilotak apena izan dira, goiko txapa joan zaio, bestea ezker paretan gora. Eta gero horri gaitzen baiozu, bi errebote eraman ezin izan dituenak, eta bi pareta bera bota duena, galtoko gehitxo. Baina, bueno, begira zegoen gizu bizarreta. Jogatzeko dago. Hemen ikusi dugu Zubizarreta jokuan sartzen denian, zer egiteko gaidan, hortxeinakoa eta Peñalver, lehen bai ikusi dugu defentsa lanetan oso ondo, eta tanto honetan oso atzetik ere etorria. Eta gutxi galtzen duen pelotaria da, ez? Eta, bueno, Zubizarreta esan duena leheno, saiatuko da joko aurrera ematen. Eta, falta. Laburregi. Normalean ez ditu horrelako akatsak egiten, baina, bueno. Baina, berak ikusten du, ez? Ja markagailuan tartetxo irekitzen nahi dela gorriak, eta egin nahi duela, baina ezketan presaka agertzen dira horrelako kasuetan, eta presak akatsak hartzen du. Atera dueki, pareta askorekin, eutxi, Nasek, Irribarrea, atzetik aurrera jun, oso atzera, airez, Nash, paso. Zeinen erraz egiten duen hori eskuina, Irribarrea. Atzera berrikare, agongi Nash. Beste bat, abatzerago, eutxi. Beste bat, bai. Eta eutxi, Nasek. Ega bosgarrena, atzerare. Nasek, eutxi ere. Beste bat. Eutxu Nasek. Ezkerratza dengoan. Eskuin boleaz. Bate, tanto ikusi dagoen, ez? Tanto polita, Emilito handikoa Irribarrearen partetik. Atzera behin eta berriro, pelota guztiak ongi gozatu, Zubizarreta hor zegoen zai. Ez da zuen gozatzen airi sartzeko, baina denak gozatu ditu eta apena azken bolea hori ez duela ongi sartu landak eskuan. Nik uste botera joateko lekua bazuela, airire joan da. Eta ez du ongi sartu eskuan. Oso serio bigote gorri egiten ari den partidua. Atera du, ekik, eutxu beinatek. Atera ezkerrez, botera jarri, hoi hartzarra. Gainera etorri, gainean da. Atera, eskuina airez, bai. Peñalberrek eskatu, baina Irribarrea sartu. Hor, botera, ea orain, Kaso. Hor botera jarri eta tantoaren dinamika aldatzen saiatu gara dauka. Ea Peñalber. Zetik aurrea, zera doa, eta airera doa berriro. Irribarrea. Zabaldu. Eta boleaz. Barronda. Atera, boleaz berriro. Utxo. Irribarrea. Inakoa, eutxu bainatek. Irribarrea, beste inakoa, landa, bai! Ondo. Peñalver boleaz, bizi. Zubizarreta, zabaldu, baina pixka gainera. Inakoa, eta Irribarreak bipare da, ez? Ematetun inaitzula, eta... Ez dakit zaitu den oso desoreka dut eritxi da. Baina errepikapena ikusten dugun. Hor nahiko lan izan dut, denak ere bate besteren gainean. Uste bipareta jona daitea. Baliteke. Boste damar, tanto bizia ikusi dugu, urdinak ondo defenditzen eta sakia Zubizarretaren eskuetan. Atera du. Ekik jaso. Piñuna. Landazkerrez. Eta aprobetxamendu ere, hor. Goleaz, Peñalber. Bipareta, bain bai. Azte tanto jabatu duten aurrinek. Hortxe, landak ezkerka da, mengo bat. Lehenik eta behin keinua oso ona, gero ezkerka da luzea eta otorea eta ederki bukatu du. Azkenen frontoi txiki hauetan ze garrantzitsua dan keinua, Xer? Bai, azkenen, atzelaria beti dekortu gogoten da, frontuzetik aurra gozatzen da eta keinu mina handia binezko. Zazpi eta mar, Irribarrea oso ondo zebian jokatzen, baina azkeneko izan ditu hor, azkeneko tanto batzu kontrara sora jun, eta hau txapara, beste txapazpira, eta gainean da azkate.
urdinak, 7 eta 10. 3 tantora gerturatu dira, bai. Eta ondarren sakea. Eta eutxi. Gora. Ez, gora. Ba, Bai, 8 eta 10. sake hona izan da, eta ez dakit hor estrainoren batera egin du, ezker pareta jo duenean, eta barrura egin du pilota horrek. 8 eta 10rekoa, sentsazioak guztiz aldatu dira. Minutu gutxitan. Eta bi tantora jarri dira. Irribarria gatzelariari utzi. Eutxi. Negarrez, baino jaso. Ireki. Ea keinoa, hortxe dago. Landa, atzera. Nialberre boleaz. Bizke. Zuzarreta. Irribarria gatzera. Botera unax. Eutxe. Nialberrek eskatu. Pilota ederra daka. Ikainena. Eta errotatu eta ezin. Gainera bosterdiko raia hortan jo du. Eta pilota normala baino gehiago gaur ebilea eta errebote iritsi da. Nahiko ongi atera zaio, baina beti da zaila errebotatzea. 11 eta 8. Bira etorri dira, baino horriek. Peñalberrek erakutsi du. Eskuin bolea ere, ongi dominatzen dela, defentsako aire hona duela. Eta aia ezker bolea zemate joan, ze ezker bolea bai oso politxak. Irribarria. Atzelariari utzi eta sake zaila zan. Eta hor aurrelariak ez, azkeneko mugimendua egiten dunean eta atzelariari utzi beti hor atzelariarentzat lan zailak ez, Aser? Bai. Ba, 12 eta 8, lanerdiak pasata, momentuz, ze badakigu hor 21 eta 21 izaten bali bada, ez? Gustatu daitekela. Sake ona. Bai. Boteraki. Botera, erreboteatu eta hoen bai, oso ongi. Bikain. Irribarria. Zerrairez, jaso. Eki ezkerrez. Atzera. Botera. Badulekoa. Eta ongi eutxere. Ezkerrez Peñalber. Honek bilpaneta. Ederra. Eutxe. Zizarreta. Antxoa, hortxe da bainat. Ezkerrez jaso. Parita askorekin Peñalber. Eunax. Altzetik aurrea. Fronti xerdian jo. Sartu Irribarria. Atzera Zizarreta. Eskuin boleaz. Ongi Peñalber. Antxoa. Eutxietuk. Atzera berriro ere. Eta... Bai. Oso tanto mugitua eta polita eta biztia. Nintxe ikusten ege gantxoa. Eta... Gorriek geratuko dute... Ez. Euskat bustitzen dago... Irribarria. Bai, hor zabaleko kuadroetan batez ere hauts pixka da nabaritzen da eta bueno. Zebatia bustitzea jundaki, ematezun etenaldia eskatu guztutela, baina ez. Hemen txaude, beste tanto baten txartuta. Landa atzera. Zotama, no? Ematera joan eta... 10 eta 12, berriro bitan totara etorri dira. Zubizarreta eta Landa. Beratu, biak 17 urte. Baindik, urrengo denboraldi honetan, juvenilak izango direla baindik. Atera do. Bolea Irribarria. Hortxe... Jaso Peñalberre. Ez dakit lehenengo botean edo bigarrenan ematen. Ala ere urdin hori azertoa. Bai. Ala ere tantoa urdinentzat. Eta bain bai, Peñalberrek eskatuko du. Bai, ongi eskautako atxeena. 11 eta 12, tanto batera etorri eta... Zekaten... Tantoak ez, behaien menpe. Irribarria oso ongi atzeratu. Peñalberre ere, lana ondo egiten, baina Landa ikusten egia azkenen duda hori zegon, nola egongo zen defentsa lanetan. Hasieran gaizki ez, baina hortxe ez. Landa hasieran pixorik galtzai hasi da, lehenengo 6 eta 3an lehenengo 5 pilotak bera galdua zituen. Baina sartu da, orain ongi luzatzen, ezker eta eskubi, pilota gutxi galtzen eta egia esan horrentxe partidua nahiko entzat irik ikusten dut,
Zubizarretare oso sartuta. Laurak ari da ongi. Partida politia ikusten ari gara hemen. Antiguoko finaleko txartela jokuan. Zubizarreta. Zabaldu, Peñalver, Gato txikia. Ongi Peñalver. Ea landa. Irribarria. Lautik. Zubizarretak atzelari da utzi. Ez ezkerta da. Eutxi Peñalverre. Zubizarreta. Gainean da eki. Ezkerra irez. Iriki. Peñalver erne. Eskubiz. Ongi. Golea Irribarria. Zubizarreta, pentxardian, bizi, honek iriki. Beste bat, ñakua, egitea junda Irribarria eta berdinketa. Bai, jokaldi oso zaila saiatu da, berez ongi egin du, pena txapara joan izana, baina defentsako pelota zuen, hor ongi moztu du. Hankak koordinazio gabe jodu pilota eta txapara jantzu da. Bai, 3 kontraerosa izan ditu, eta 3 txapa, edo txapa bera juntezkio, eta berdinketa hemen. 12. Eutxi Peñalverre. Zubizarreta. Altza. Ea unax. Eskunta da. Proteko zulo du. Zubizarreta botez. Meñakua eta tanto. Aspaldiko partez. Urdinak aurretik. Txango nuke bigarren aldia dela, 2 eta bat jundia, jarri aurretik. Eta bain 13 eta 12, eta partida oso serioa bainat Zubizarretarena. 7 egindako, galdutako bakarra. Bai, laburregi atera duen sako hori, esterik ez du galdu. Bai, oida. Atera du, sota manozeki. Peñalver ezkerrez. Ea unax. Irribarria atzera. Tanda. Beste Peñalver eskuinez. Atzeratu. Eta asko emanaz. Ongi landa. Peña ezker paretera ekarri jokua. Oraingoan bai. Baina Irribarria ekin Zubizarreta. Pareta askorekin. Eki, atzera. Hoi hartzuarra bosterretik. Errez. Jonan. Dipareta, txatan. Erra. Zentzu handiz jogatzen Zubizarreta, ikusten du, atzeratzera jotzen hasizko, Irribarria bera baino gehiago dela jotzen, oso erraz uzatzen dokerako pelota Irribarria bai ezker eta bai eskuin, eta bere joko aurreko joko dela, ez? Eta Irribarria desero oso edukitzen saiatzen da, deja da, bipareta, joko aurrera ematen eta egia esan mina egiten ez du. 14 eta 12. Zubizarreta. Akorako du. Eutxi. Zabaldu. Bizi ganketara. Unax. Ongi Peñalver. Ezkerrez. Irribarria aterako da. Lauraino. Azka pilotaka da honek. Eutxi. Eki. Zabaldu. Zubizarretak. Eskatu dio bat zelariak. Bai, pilotaka hori etziguan errebotera eta landarentzako pilotaka zen. Laguntze saiatu da, ez du ongi eskon sartu eta ez zen du eraman. 13 eta 14. Partida politia ikusten ari hemen. Hasieran gorriak nagusi, baina bere onera etorri dira urdinak. Eta aurretik ditu. Peñat eta Unax. Zubizarreta oleaz. Ezkerrez. Landa. Ongi. Peñalver ezkerrez. Ezkerrez gozatu. Ongi Irribarria. Hortxe be. Atre Irribarria. Eraman. Peñalver. Baina Unax oso sendo hain atzeko kuadrotan. Atre Irribarria. Zailago da, baina paso. Irribarriak aukera horra horrein. Zubizarreta sartu, iriki.
Peñalber gainean, baina Irribarrek eman dio. Lekuarekin, Unax. Guztitasuna. Ea eskubiz. Atzera. Baitarekin, Peñalberrek. Jaso. Aurretik. Moztu, berriztatu gainera. Moztu izarreta. Dejada. Jaso. Teinu. Dejada Unaxe, baina ez du ezkerrekin. Orain komeriak. Eutxi. Irribarria. Dejada berak txokoan. Jaso Beñatek. Landarentzat fronte guztia. Atzera. Eutxi Jon Anderrek. Muzketa. Botera, bipareta eta tanto. Azte tantoa. Txaloak, Txaloa bai. 15 eta 13. Pertsona batzuk ere altxo egin dira. Tantoa. Partidu oso bizia, lehiatua, eta ona jokatzen ari dira eritzak. Eta Beñatek ez du itxoin nahi, Ez. Agudo sakera. Ikusten du fizikoki eki beha baino betexea gote dagoen eta ikusten da, ongi prestatu dago fizikoki. Hankak oso bizkorrak, Irribarriak egindako tukaldetara ia denetara iritsi da, eta honek ez du atxeden ni nahi. 16 eta 13. Bai. 3 tanto galdea, lehenengo aldiz, bikote urdina entzat. Irribarria sotamano. Eta sartu, jaraso altua, atera, hortxe da Holanda, gainera Irribarriari, atera da, ezkerrez. Ea Peñalber. Zuizarreta, Lauraino. Peñalberrek ezkerrez berri ere. Ezin pasa, eskatu hain joan, atera oso, errautera sartuko da, eta Ematetu nehaman gotula baino. Baina ezkerrorman jodu eta indarra ezkerrorman galdu pilota, bestela iritsiko zen. 14 eta 16, beraien pilotatea gaute gorri, baina lehenago eseri egingo dira. Eta sentsazioak guztiz aldatu dira eta alde guzan auspoa beteago dakatela, ez? Gorriek, oantxo bertan. Bai, Zuizarretan zuneko tanto hauetan uste hori bilatu dela, ez? Harik eta azkarren atera, erritmoa sartu partidari. Eta emaitza hona eman dio, bain bi tanto gora doaz, eta tekusko bain pilota aldatzen dutenez goriek, uste aldatu hartu luketela. Eta pixka da sasken dagoen bizitsuena ateratzea komunitatea eritzea. 14 eta 16. Pres lau pilotariak, kantxan dazkago, eta dute beraien pilota. Goratu, 21 eta 21 balin badakagu, hortik aurrera bi tantogatik irabazi beharko zela, 25 jatu arte. Atera duara marrak. Errestatu, eaki. Atera oso. Zerrekez. Tartu du frontixan landak. Atera Irribarre. Bain eskuin boleaz. Irribarria. Beste bat. Bain ezkerra irez. Beste bat Irribarriak. Ezkerra irez berrirare. Jaso. Atera. Bain ezker sotamanoz. Peñalber. Zabaldu. Denborarekin, ze ongi, hoi hartu harra. Oso ongi landa. Zuizarreta. Zuzi, Irribarria sartu. Jokaldia. Pasatako pilota. Bipareta eta tanto. Oso ongi. Esaten zenun atxier, jokatzeko dagoela eta tanto honetan erakutsi. Bai. Azkenen garbi erakutsi dute aurrera bakoitzak berien jokatzen den, ez? Irribarriak atzera eta atzera jodu. Tanto atzean amaitu nahian, baina landak meritu ondiko defentsa egin du, denak pelotak guztiak eman ditu eta Zubizaretak aukera txikin edukiunean. Hori, bere jokoan nahaztu du Irribarria eta tantoa beretako. Landa ezkerrez. Atzeratu. Peñalber, seitikan, oso ongi. Ea landa. Irribarre, ezker paletaekin atera. Zuizarreta.
Honegatzera. Eutsi Nafarrak. Lariari utzi, pietara ederra. Peñalber. Puntoa. Ongirri barria defentsan. Ez du zer jakin nahi hor aurren. Eta Landari gora. Aspaldiko partez, Landa galdu duen pilota. 6garrena. Guztira. Eta 17 eta 15 eta 17 barkatu. Eta detaileak emate dute partida pixkat nola bukatuko den ikusiko dugu, baina olako akatsak nabarmenak izan daitezke bai. Ikusiko dugu, partida asko gatzen da eta tanto. 16 eta 17, gainean daude berriro ere, 3 tantoko aldea izan dute urdinek eta tanto batera jarri dira. Eta baliteke Landak hemendik aurrera nekea pixka sumatzea, azkenean atzelari asko kastigatzen duten bikotea da gorria eta bueno, lana asko izaten ari da. Irribarrea. Graduekik, Zotaban Zuzar eta Peñalber ezkerrez. Unax. Antzilarekin, oso ongi. Ezkerreratu gainera. Ea Unax. Gozatu. Irribarrea. Beste piletaka bat, lautik eta beste ikatsu bat. Nekearen lanak izate diren azkeneko bidutxobek. Eta atxeden eskatu du orain. Azkar batean eskatu jo epaiari esertzeko aukera. Eta ongi eskatu horitzeko. Azkenen denbora asko zeraman pilota galdu gabe eta orain bi jarraian. Eta bentsi ikusten ari gara, konzentrazioa, Landarena, begiak itxi ditu ere. Eta beste batian 5 tantoko partida esango genuke, baina oraingoan ez. Tenisa ez dela ez, antzekoa. Baina hemen ikuste da jendia gainean daola. Eta gaurkoan ere Irribarria bere lagunak eltxe ditu, Nik uste Xer irri hori fronte guztietan ikusten dagoela. Entzuten dagoela, ez? Baina asko jarraitzen du Irribarria. Beste partu batzutan eta tokatzen zait eta lagunak asko jarraitzen dute. Horita hori. Gradueki, paletarekin. Nosek, Resatu. Irribarria atera Lauraino. Bizie, aurrera etorri eta eutxi. Irribarria. Atera. Ezkerra ere. Eutxi. Beste bat. Eta Unaxek. Ez. Gainean da. Bai. Zuzarretan aukera. Eta... Hemezortzi eta 17 urdinak. Eta Irribarriantzat batez ere, tanto buruz zaila esan gentzak. Psikologikoki ez, berak goiti bera dominatu tantoa, azkenen zen duguna. Ereztasun berezi badu, ezker esku pilotak luzatzeko, min handiak egin dio Landari, baina azken pilota hori gainean izan da larri eta Zubizarreta bere aukeratxoa ez du barkatu. Ez dago barkatzeko Zubizarreta. Peñalber. Landak eutxe. Eki ezkerrez. Zubizarreta sartukoa, goleaz. Peñalberok eskatu. Ea Landa. Ongi. Ireke gainera. Peñalber. Zubizarreta botera, eskudiz. Zubizarreta zen hori. Ala ere urdin hori da. Hemeretzi eta 17. Eten aldea eskatuko duen edo. Ez, zapatilla guztitzea dator. Eta jokaldi horietan aden nabaria dago, Zubizarreta nik uste askoz ere pelota biziagoa, hankak eta Irribarrian biziagoa dituela, Irribarria aldiz jotzaileagoa da. Zubizarretan xakea. Azterrestua Irribarria. Landa, eskuinez. Eta ederra. Etarekin, eutxi Peñalberrek, aurrera egin du Zubizarretak. Kontragasoan Irribarria. Hori Zubizarretan jokoa da. Hogei, eta... Eta esan duguna leheno psikologikoki tanto horretan dela, Landak larri eraman duen pilotaka hori
ekirentzat, eta orain pixka bat nahastu egin da, hori Zubizaretan jokoan sartu da. Nik uste eki, ondo egiten duela tanto luzatzea, baina gero aireren bila joan marko lukela. Bestela, Zubizaretan zego ere oso komoda da, atzera jotzen duen bakarrik, atzera jotzea bakarrik pentsatzen duen aurrelari bat edukitzea aurkari, ez? Orduan, pixka da aira joango horiz, Zubizaretari ere, beste ataka larriagoan jarriko luke. Irribarria, eutxu, izarte aukera, Antxoa, eta guzti zabaldu, hautxe zaneki, Landa. Ea Peña Alberrez kerrez. Landa aurreiratu, bizi, Peña Alber, iturarekin. Hortzo, jartzu harra. Irribarria, gora. Apur bat nekatu ere bai, Irribarria, hor ere, pausotxo bat edo bi aurreztu nahi izan ditu eta azkenean jora joan zaio. Oita eta mazazpi, txaloak, Zubizarreta bentzat. Eki, Zubizarreta gantxoa, eutxi Irribarria. Arronda. Motzidatu, eta ganko. Eta goita bat. Oso bombeatu ez dut pelota, goitik, eta horrako pelota geratu egiten dira, eta Landak espelota baino gehiago geratu. Ez dugu esan Zubizarretaren azkeneko sakea zenik, agian ez da azkeneko sakea. Horretarako, Irribarria eta Peña Alber, 21 eta 21 jarri beharko lirateke. Eta tanto hilara bat egin behar dute. Irribarria Peña Alber, Irribarria pixka nekatu ikusten zaio, baina partida irabatzen nahi dute noski. Bere denbora hartzen. Badoa sakera, Irribarria. Paletarekin. Landa ezkerrez. Paso. Peña Alber. Zarreta kazelariari utzi. Atzetik aurrera etorri. Ongi. Peña Alber. Botera. Ongi. Ea Landa. Izi eskuinez. Peña Alberrek ere. Hortxe pelote ban. Oso atzetik etorri behar. Ezkerrez Landa. Tantxarre. Irribarria boleaz. Eutxarrera. Eutxi Beñatek. Lipareta eta tantxa. Emereti eta 21. Azkenean ekiberak ere horrelako aukera dituenean saiatu behar da horrean bukatzen, bestela oso partidu komodo izango da bestela Zubizarentzat. Irribarria, pres, sakeari ekiteko. Badoa. Epa eta azte amaiera partidua. Pena. Hortxe partido guztian zehar ura pasatzen zapatietatik eta irriskatu eta... Ez du ongi sekatu, zapatia guzti du, eta ez du ongi sekatu eta bueno. Pena, baina urrengorako ikasiko du, eta partido ona ikusi dugula iruditzait, eta oso, apur bat pena bukera hori izatea. Bai, partido derra, baina pixkat otiatu geha, azkeneko Irribarriaren falta honekin. Eta, segituan, elkarrizketak egingo ditugu, eta ea zer dioten, irabazleak.
Eta txaldeon, Baina eta txaldeon, zorionak, Antiguoko finalista, ze sentsazioekin? Eskerrik asko ez, bai, nazuna. Torneo igual ez genuen guk nahi bezala hasi, lehenengo partide galdu genulako. Oain Unaxe ikeragarri jokatzen nahi da, nahi lahonduz, eta bai, zu esazuna finalen, larun baten nengo bai. Bueno, ikusi dugu, Unaxek azkenen defentsa lan handiak inbar izan ditula, eta zu horren aukera izan duzunean ez ez barkatu. Bai ez, ekik ikeragarri jotzen zion pelotai, eta Unax baretik reboten haidez eamaten haitua, eta nola eman gaina ez, ikeragarri defenditu. Eta bai, nik aurren, nahiko ondo asmaude, eta bai. Bazenekin hor pixkat aukera aukiz geho, izango zala tantua, baina ez dituzu pilota galdu. Bai, ez, banekin oso partidu zai eukiko genula, eta bai ez, aurren gaur tantua bukau barrazion, eta bai, nahiko gutxi galduet, eta partidu irazta lortu. Larun batean finala, nola dagazu buruan astea, nola jongo da astea? Astea normal ez, beste final bat bezala hartu bet, aldan dala saiena, eta ber, zen guztultean, bai. Zorionak eta larun batean egongo da. Hoi, eskerrik asko. Kunin da.
Bueno, Arratsaldeon berri ere, 3. partidoko protagonista berotzen dazkauia da, eta atarikoakin hasi aurretik, eskerrak eman behar ditugu, urrengo tabernei. Jose Mari, Platero, Bodegon, Danena, Abakando, Trikuarri, Antzara, Olillos, Bar Luis, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zarika Taberna. Eskerrik asko guztiei. Eta bueno, Asier, atarikoa ingo dugu ez, partido ontakoa, Igoa eta APZ-txea multzoburu pasazian, eta Mata eta Lizeaga aurreko astean lehenengoa galdu, eta aurreko astean ez barkatu, zailkatu batzu, eta lehenengo postua zekaten jokuan, ezta? Eta galdun zuten, ez dakit nola ikustezun, Igoa eta APZ-txea azkenen hemen jokatzeko ez dute pilota ikaltzen, eta hori hemen oso garrantzitsua da ez. Bai, nire itzizu tokatu ikustea, bikote gorri ez ikustea tokatu, urdina bai. Eta, bueno, entzun dutenagatik amentzat, orain arte nahiko bikote favoritoa, edo izaten ari da bikote gorria. Igoa, afiziendo maian zen daiteke, punta-puntan da bien pelotaria, baiko enpresarekin ustez, entramendu batzuk eta egiten ari dela, eta petzutxea, pelotari oso segurua, kasi pelota galtzen duena eta frontero intarako kualia oso egokia dituena. Aldiz urdin aldetik, esan daiteke Lizeaga eguna aldin badu atzen dominatu dezakela eta hori Matak aprotxatu dezakela, baina paper lehenik eta behin mintzat bikote gorria favorito. Bai, Mata ehungo txapelduna dakagu, Lizeaga aurreko urtean jokatu zuen, oso ondo gainera, eta azkenen bikote urdina Matak eramaten du ez, eta bikote gorrian berriz, APZ-txea hemen atzelari bezala irabazteko oso zaila da, ez? Esan genezake bai APZ-txea eta bai irudita, ez? Hemen Antibon atzelari bezala. Oso zaila diala, baina Igoa partidaren pixua ere eraman dezake, ez? Bai, gero ikusiko dugu, ez? Azkenen egun guztik ere ezberdinak izaten dira. Askotan, leheno komentu duena, semifinalak bai dira. Zen daiteke, Mata eta Igoak igual esperientzia gehiago, edo partidu gehiago mota ontako partidu gehiago jogatu duzela, baina ikusiko dira apia atzelari nerviok eta nola ematen dituzten eta zen mailatan aritzen diren. Epaiek eman dute abisua aurkezpenerako eta hemen dazkago pilotariak ura edaten, gelak hartzen, pilotak bere lekura itzultzen eta hemen ikuste ditu, kartelak ateratzen eta gogoratu lehen partiduan Leire Garaik irabazi duela, 18 eta 7 Miriam Arraizaren aurka, eta bigarrengoan Beinazu Izarreta eta Unax Landak 22 eta 19 irabazi diete Ekirribarria eta Jonan Peñalberri. Txaloak Antigoko pilotalekuan, lau protagonistak kantxar dira doaz eta Inigo Biarnaren eskutik aurkezpenak. Dugu finalistak ere promesa mailan, Beinazu Izarreta eta Unax Landa, eta orain elite mailako partidua, baita ere finalerdiak, lehenengo finalerdiak gaur eta bihar ere bigarren finalerdiak jokatu dituzte. Gogoratu, bihar atxaldeko 6:00 izango dira bigarren finalerdiak eta finalak irailaren 3-an, larun batean izango dira goizeko 11:00. Recordar que mañana serán las segundas semifinales a partir de las 6:30 y las finales serán el 3 de septiembre, sábado, a las 11 de la mañana. Bueno, eta aurkeztuko izkizuet hemen dauden lau protagonistak, elite mailakoak. Alde batetik, gorri zarituko dienak, aurrelaria Etxarritik dator, Etxarri Aranaztik, Oberena klubekoa da, 20 urte ditu, bera da Josu Igoa.
Bere atzelaria gorriz baita ere, Goizuetatik dator, Umoreona klubekoa, 21 urte ditu, bera da, Antxon Apezetxea. Eta bestalde urdinez, aurrelaria, Mendillorrikoa, Oberena klubekoa, 22 urte ditu, bera da, Unai Mata. Eta atzelaria, Astigarragatik dator, Mundarro klubekoa da, 18 urte ditu, bera da, Ekain Lizeaga. Txalo bero bat beretzako. Eta gogoratu, hemen ere, 22 da partidua, baina 21 eginezkero, 23 izango da partidua, 22 eginezkero, 24 eta 25 gehienez. Recordar que el partido es a 22, pero si hacen 21 iguales, tendrán que ganar por 2 tantos, será 23. En el caso de que hagan 22 iguales será 24 y con un máximo de 25 tantos. Beraz, disfrutar, eta aurrera mutilek. Gautza gau, Txapazterura. Eta sakea urdin. Mataren matak, emango dio hasiera partidari. Eta aurreko ostegunean, finala jokatu zuten Zumaian Igoa eta Matak, aurrelari bezala. Eta Unai Mata txorkatilan min hartu zuen berotzen. Eta partida guztian zehar ikusi zaion, ez zehola guztiz ondo. Hala ere borrokatu zuen, baina, bueno, beha Ibarlozarekin zen, eta Igoa Erlerekin, Igoa eta Erle aterazien txapeldun. Baina hasier ematen du Unai Mata ja prest dakagula, ez? Errekuperatua bentsat. Bai, beroketa lanetan bentsat ez dugu, nik ez dugu antzeman, ez? Ez dugu ingo kongelarik ero egin, eta ni uste guztiz errekuperatu etorri dela orkoan. Eman zaio partida hasierari, ego atzera, Boleaz Lizeaga, Matak atzera, Eutxiontxonek, Pilotare eman duen. bai, eraman, Ditu biak. eta tantoa. Lehenengo tantua Matarentzat, eta, bueno, bintzat lehenengo tantu honetan oso ondo ikusi zaio, Bai. Batu bi aurrelariak Oberena taldekoa ditugula, Apezetxea Umoreona taldekoa, eta Lizeaga Mundarro klubekoa, Astigarragako taldekoa. Atzera, Apezetxeak, Utsi, Lizeaga. Igoa, Unai Mata, Eskuinez, Txaukoan, Zelariari utzi, Lizeaga gatzera, bizi doa. Apezetxea botez, errote ingurutik, aurrelariari kendu, baina Lizeaga gozatzeko beste pilota bat. Apezetxea. Lizeaga. Apezetxea. Eutxe. Ezkerrez baina Ekain. Antxon. Bizi doain berare. Lizeaga. Pelotan jarretzute, baina hain Mata, Lauraino. Atzera. Antxon. Lizeaga. Ederra pelotaka da. Eutxi boti Boleaz. Utxo. Unai. Atzera, Boleaz Antxon. Osongi. Nako hautxe da Josu. Airez, Ekain. Igoa. Borria dominatzen orain, Eutxi Ekainek Boleaz. Ireki. Eutxi, Lizeaga. Antxon, atera, hortxe da Lizeaga. Tantoa. Ze pilota eraman duen, Ekain Lizeaga. Minutu ondiko pelota hemen Zabalen eman duena, azkeneko pelotari jarraitu ere egin dio, baina oso ia zinezko zen azken pelotakari eramatea. Eta Lizeaga ikusten da, atzelaria handia, karrozeria handikoa, baina bizkar mugitzen da kantxan. Igoaren sakea. Mata Sotamanoz. Antxon. Botera Ekain. Igoa. Pauso batzuk atzera. Eta Eutxi. Lizeaga gozatzeko eskubiz. Azten pilotaka da. Baina gora. Pena. Bai, pena zen. Bikain gozatu du, pilotaka gaina ikusi da, gorriak atera duten pelota basuagoa dela. Urdinen azkitik gehiago ditzen da. Eta pelotaka basuagoa da, ni uste Antxon
komodo garitzeko, jotzaile bezala, Leizea gehiago delako. Erantzun, Azpiarragako atzerariak. Atzera ezkerrez. Eutxe. Igoa. Honek lanean behar du. Eutxe Kainek. Ipareta. Eta eguz izatea. Apetxea. Teaga. Tontu xerdian jo. Eskuinez. Igoa. Eganto luze bat, jokuan. Eutxerizagak, sartu Josu. Hortxe da Unai. Horrelariari pasa. Ikusten. Ongi Guzbarra. Boti goleaz. Unai botez. Ipareta. Eta tanto. Bi eta bi. Eta tantoak luzeak izaten nahi dira. Hasieran honetan. Bai. Eta ritmo bizian jogatuak, Hortxe, haze, Bipareta joduna Unaik. Ez dugu zaila guzti izatea, baina haze txapa gainean. Bai, ez da bera nahi izan du nahi zabaleratu, baina Bizkorra eta txapan gainean izan da. Opa. 3 eta 2 urdinak aurretik. Utsa hundia egin hor. Bere denbora hartzen, Unai mata. Bote batzuk eta atera. Golea zigoa. Atera Unai. Eskuinez. Izi. Izaga. Antion. Ongi. Pilotean jarraitu dute. Zeagak. Igoa. Kantxaretik. Antzulemonaz. Eta zaila. Ea mata, beste martxo bat jartzeko. Ezkerrera. Atera. Eta ireki gainera. Mata. Golea zezu. Ea. Zeratu. Tegari gainera etorri, paso. Esko atzera. Pinboleaz. Bai. Moztu. Hortxe da gainera. Apetxia eskatu. Beste gole bat. Eutxi. Iba moztu. Nahiek eraman. Apetxia. Beste gole bat. Barrura. Eta, bain botera, lekus etxarrera, boti goleaz, sartu du. Igoa, hor txekain, eskatu gainera. Atera. Asko korritzen. Azpiarragako atzelaria. Bai. Lan asko egin beharrean, tanto honetan. Golea zigoa. Atera da, hortik Unai. Eta Laurak ere, lanerako daude, Bai. Lanerako tere dira. Pilotaka da. Boti golea berriro ere Antion. Atera, bain sota manoz. Gozatu du. Ekain. Atera, beste pilotaka der bat. Berriro ere boti goleat, baino ez. Dago ezin sartu. Eta 4 eta 2. Eta ze momentu honean dagoen Ekain Lizeaga. Egia esan, beste bi eguna konparatuz, ez? Hasiera hau. Esan genezake oso ongi, ez? Eskotik bizi atatzeo, eta behar da ikusten da bizi dagoela, motivazioz gainezka, eta egia esan, Laurak hasi dira oso txukur. Bai. 4 eta 2, atera du mata. Bote prontoz. Nakua, eutxi, Ipareta. Ea, Lizeaga. Goleaz, hortxe akainen. Apetxea. Ea kain, denborarekin. Pena meretzituen barnitzutea, pilotaka horrek. Ze garbi ikusi duen, pilotaka da hori. Bai, pilotaka bikina izan da, tanto ere bizia, nahasia, eta pena, goiko txapa joatea. Baina, leku guztietan dago, kain.
lege guztietan, txokoa kubritzen ederki, eta defentsa lanetan lan egiteko etorri da. Astiarraga atzelaria. Abezitxe azkerrez. Atzera. Eutxi. Antxon. Izaga Eskuñez. Ongi Antxon. Izaga azkerra erakusten. Baina Antxon. Aurrelariarik entzen. Oain aurrelatu. Ezkerra ira eman dio. Igoa. Atzera. Izaga orain defentsa lanetan. Ea Josu. Zabaldu. Hortxe erneu nahi. Keinua. Ederra. Zabaldu nahizun. Igoa. Atzera egin beharra. Sartu. Antxoa igoa. Gerra eta ospatu gainera. Eta behar du pilotaria pixka bat, nire mentzat urzatzen da hor bere rabiatea eta pixkat engantzatzea kantxarekin, askotan pilotari batzuk hotzegiak edo sunkoten dira eta nik uste horrelako errabia edo mentzat ikustea pilotaria kantxan dena ematen ari dela, ikusteak gustoko duela. Beti ere errespetuz, baina. Beste gantxo bat, eta tanto. Bosta lau. Lehengoan harritu zidan, irabazi zuten partidua txukuna esan genezake jokatu zutela, eta egoa ematetzun partida galdu bezala, zeon bere lana esatetzun ez zula ondo egin, niri egia esan harritu zidan, Horko nintzen elkarrizketa egitea, intentzio, pozik ikusiko nukelakoan, baina ez egon bat ere pozik. Ez ikanti izango da bere buruarekin eta askotan baritzen da, nahiz eta irabazi bat dituzu, etxetik ikarri dituzun, etxeko lanak egin edo ez da ditzala guztura zinditu kantxan, zintzazio hori egitea. Eta bestaldera askotan gertatzen da, nahiz eta galdu, pozik egotea egindako partiduarekin. Azkeneko 3 tanto hauetan ikusi dugu jokuan sartu dela eta ederki mugitu dula pelota eta Mata azkar batean etorri da nahi xertzea, denbora eskatu, ze urdinak oso ondo hori zian jokatzen, Lizeaga bere lana oso ondo egiten, txokoa oso ondo kubritzen, baina igoak eman dio azkenean, ez? Antxonen segurtasun hori, noski, baina igoa izan da pixkat mugitu duena, ez? Azkenean ritmo hori. Nik uste Mataren geldialde fisikoa baina gehiago taktikoa izan dela, ez? Hasieran behaik ziren nagusi, Lizeaga altzeko kuadroetan nagusi, gehiago jotzen, pelota gehiago luzatzen, baina azken tanto hauetan igoa sartu da jokuan, pelota oso bizi mugitzen ari da eta pixka bat dinamika aldatu egin da, ez? Eta hori gelditu nahian, ongizko utako atxedena. Baina atxedena ez aparte, zer galdatzen den. 6-4, Txarria da insakea, Eutxilizagak, Abezitxa, cerca da bikaina, Boti goleaz, Igoa, Atzera, Ongi, Atzera, Atzelaria behartu nahia, baina ongi atera dan, Astiarrago Atzelaria, Mata, Denborarekin Antxon, Bizkerez, gainera etorri zaio, baina ongi atera da berezkutik. Lizeaga, Igoa horrengoa. Mata atzera, Atefitxea atzetik aurrera. Lizeman, Zerrera gainera, atera da. Beste bat arrezia. Badulekua. Ongi ekain. Atzelaria lanean, ireki, Kainek sartu. Ezkerrez. Menpea Antxon, baina, eta bai, tanto egin du. Baina, kosta egin zaio Lizeagari tanto egitea. 7 eta 4. Tanto honetan atzelari egiten dira bi protagonistak, aurreraria begira egon dira eta azken pilotaka bikain horrekin ongi sartu duzker horman eta ezin izan duela Lizeaga. Sakear dira Igoa, Eutxi, Lizeagak, Zeratu, gainera etorri, Igoa,
Atzera berriro ere. Berriro gainera etorri, baino, eutxi. Atera, bain, eskuin goleaz. Aurreratu, ondo, pixka. Ondiekain, sendo. Berriro ere. Iruditzet gorriak orain urruin pilotatera dutela, biziagoa. Eta pesetxea min egiten. Igoa, Bikaina. lipareta egiteko keinua. Eta azkenean, Bai. 8 eta 4. Ba, datuak errepasatzen. Gorriek ezagate galdutakorik. 4 egindako igoak, 2 egindako apezitxeak, matak 3 egindako batsakez ez ditu galdutakoak, eta Lizaga egindako bat eta galdutako 2. Ireki. Eta nakua azkarra eta beste kanto bat. Eta 9 eta 4. Eta oso sentsazio honekin etxarriko aurrelaria, Asier. Bai, zen deuna, jokoan gehiago sartzen hasi da eta asko asmatzen. 9 eta 4, tarte politxa hartu dute. Eutxe Lizaga. Apezitxa. Ekain. Biziatzera. Bitxak sartu egin du. Mata dejada. Eutxi Josuk. Jaia eman ere. Apezitxa. Ea unai. Atzeratu. Simboleak. Lizaga aurreratu. Eta eskatu. Mata. Este berriro da aurrera. Aitxi. Lizaga. Eskerrako atzelariak biztiman. Bitxas, sendo atzetik. Mata aurrera. Dejada. Bigarrenean. Zuk. Eta hau bai, bigarrenean eman dute. Nik uste biak izan dela bigarrenean. Bigarrenean, bai. Argi eta argi, biak. Aurreko ere bigarren izan da. Bai, eta ikusi hau bain, mata pixkat, bi pauso atzera egin eta Lizagari tanto honetan gehiago lagundu dio, jokoan gehiago sartu da, eta tantoaren dinamika aldatzea lortu eta gero tantoa bera bakantu. Eta nik uste, pixkat hori egin behar duela, azkenen lagundu beratzelariari ez egon erremataren zai bakarrik eta pixka bat iguak egin duna, jokoan protagonismo handiago hartu. Lizaga, atzetik aurrera joa. Apezitxa. Azerantzuna. Beste bieta galer bat, baina aurreratu eta boleaz sartu du. Unai. Mazketa hortxe dantxon. Ea Unai ezkerrez, atzera. Ezkerreratu gainera. Ireki. Apezitxa, zabaletik. Zabaletik zabalea. Barron da. Apezitxa, bai. Ea Unai. Gainean daga Josu. Lizaga. Eta sona ezkerrera, baina atera du Antxonek. Zeaga, gireban bat, pareta askorekin. Fintxa Antxonena, atzera. Unai hain aukera, Josu, oiki, pareta baine, Antxon, hortxe. Lizaga. Gainera torri. Preso geratu da. Leku gabe, ea orain. Bizi doa. Mata. Atzera, beste tanto gogor bat. Bat ez ere Antxonentzako. Bai. Antxoa eder. Hortzea, hau da mataren arma principala, ez? Azkenen ezker gantxo hau. Ba, eta azketan gutxitxo erabiltzen duna, gehiago bilatu beharko luke, hor aurreko pilotakan ere igua asko behartu du txokoan, airea joateko pilotaka da zuen, botera jarri da. Eta, bueno, gero beste aukera, bigarren aukera honetan ez du barkatu. Antxoan etorri da isertzea lehenbizikoa, beraz, etenaldia gorrientzat. Eta ikusten dugu Josu igoa frontoiotik atera dela, pixkat arna sartzeko. Eta tanto luzeak, gogorrak, eta galdutako 2 bakarri dazkago, Lizaganak. Eta garantzia zaldua gainera, 2 horiek. Bai. Partida hona doa oso. 9 eta 6 eta bai, iaia guztiak egindakoak. Partida oso ona. Eta ikusten da, azten bat kostatzen den gorriei tanto bat egitea, ez? Bai, azkenen
Antxonek defentsa handia du, iguak ere, Josuk ere bai, eta bikote idazlea da oso, horria. Eta bederatzi, Urdinak beraien pelota atera dute. Bere denbora hartzen Oberenako aurrelaria. Mataren sakea. Ezker Sancho. Zaga. Sanchon. Ongi Zagar, Maia handiko pelota ikusten egea, aztertu pixkat, igoa, atera, bolea. Ea Josu. Berrirare boleaz. Josu hartuko da berriro. Botez izteaga. Ederra. Oso ongi aurreratu da eta behin hor ongi manejatzen du gantxoa bai txokoan bai zabalean eta horretzen ongi aurreratzen tanto erdia egin entzitzen duz. Atletik aurrera hartu du pilota eta mata noratzean, ez? Bai, batutan Josuri hori eskatzen zaio, ez? Eraso korrago izatea. Badakigu erakusten ari da tanto aukatzen badakila eta beste tanto bat. Eta gaur erakusten da ona, agian beste batzuetan ere erakutsi beharko luke, eta badakigu... Askotan igual konservadoregi bezala, eta bueno, agresibide honekin joatzen duenean, ni uste bere maila igo egiten dira. 11-6, lanerdiak egin da, momentuz. Sake ona, eta tanto. Sake derra intentzio guztiz, leku oso txarrera. Eta pasako marra ongi bilatu du eta lekurik gabe geratu da. Lan oso zaila bikote Urdina entzat. Eutximatak. Ezetxea. Ezkerrera. Eutxi. Antxon, lautik. Botez, bekain. Erantzun hona. Izteaga. Mata. Klariari laguntzeko pilotaka da, atzeratu, entzun pixkat aurreratu, sota manoz. Nahi, ea igoa ezkerrez. Opareta, zabaldu dasko, eutxi nahi, eta azte tanto egin duen. Azte tanto atera duen. Nik uste zorte apur batekin ere bai, bera oso larri iritsi delako, zabaleko pilota orain ikusiko dugu. Gure zaila zuen. Ez dugu ikusi, baina... Iritsi eta nola bildu duen, japa gainean. Erra. Zazpi eta Mabi matak egin duen bosgarrena jokuan eta sakez beste bat egin du eta Urdinak gorria barkatu 12-7 eta galdutakorik ez tanto gorra izan dago ere eta bada unai eta zabalera apetitxea eta aurreratu Xamarren hartu positxo bat berandu Eutxi Lizaga Igoa Ea Josu aukera Zabaldu Mata ongi defentsan Eutxi aukera Boleaz Lizaga Josu aurrera egiteko pilota zen Josu Ea Antxon ezkerrez Zabaldu Mata Zerrez, honek ere zabaldu. Ikaina. 13 eta 7 igoak egin duen 9. Mikel Goñik eta Julian Arreteik jokatuko mokoa. Bai. Ezkerrez, betik. Igoa. Izteaga. Antxon. Boleaz Eutxe. Aukera Josu. Hortxe dekain, eta... Iritsi da, baina ez dakit. Agian ormabiko zeak era... Iruditu zait.
zait bipareta egitea jundan, ez? Bai. Iritsi egin da, baina behartuta. Hemen ikusiko dugu. Horrena. Bai. Ea bain. Bai. Bipareta egitea jundan. Efektuarekin hormariko egiten saiatu da, eta etxapazpira joan zaio. Eta Mata etorri da lehen da bizte aurkira, urdinak eskatuten biharren eten aldia. Eta 14-7 Maldangora oso urdinentzat partida, ze Asier danak beraiek egin beharko lukete, ze gorriek galdutagorik ez. 14-7 goazia, Bai, egia esan gorren ez dago akatsik aurkitzerik, oso ongi, oso zuzen jogatzen, eta urdinak ere bai, baina, bueno, tantoak gorrien alde eroritzen ari dira, uste igua gehiago osmatzen ari dira aurrean, eta atzean Antxon, nahiz eta berez golpez gutxiago izan, tantoaren askotan nagusitu egiten dira, ez? Altura beto bilatzen, kontixean, eta bezkara erakusten. Igoa, Antxoa, Mata jaso, Antxon. Izaga, gozatu du. Antxon, soltatu dio. Izaga. Boti goleaz. Mata. Eutxe Antxon. Mata aurreratu, Izaga igoa. Izaga bizpauzo atzera, utxi. Antxone, gozatzeko pilota. Bai, gozatu ere. Eutxi, Izaga. Azte pilota hemen. Igoa. Badu lekua. Baitarekin, igoa ezin sartu. Baina gorriak erabat nagusi, tantoaren dinamikan. Ea orain. Eta... Ongi. Denbora bat zuen, botera martzeko. Aurra egitea erabaki du, eta ez du eskola ongi sartu. Baina tantoaren dinamika orain ere gorri netzen da erabat. Eta Lizaga ondo eusten, Bai. Baina lana pilatzen egitzaio, buru bat. 8 eta 4. Rodillerak ondo jartzen. Bere denbora hartzen. Mata. Ea unai. Zaolea. Antxon Erne. Arresto bikaina. Izaga. Igoa. Biotaka osona. Goitik. Eutxi. Atzera. Izaga. Bai. Epa. Espero zen lehenik eta behin ezkerpa eta joko zuela pilotak. Eta lehenengo botea egin du, eta txokoan luze joan da, pilotaka hori. 9 eta 14. Pixkanaka badatoz. 5 kantora jarri dira. Igoak eutxi. Mata. Atera. Apitxa boleaz. Izaga, pilotaka derra. Ongi. Zautan sartu, baina txonek eraman. Atera. Boleaz. Hori bai. Izaga. Ean txon. Bizi. Joa, boleaz. Mata eskuño. Atera. Sota mano. Unai. Botera jarriko da. Boti boleaz. Mata aurreratu, atzelariari utzi. Atera bizi. Eta Antxon beste piloteka bat eraman du. Hortxe da Josu, bipareta eta hace defentsa lanak Antxon apetitxarena. Txaloak iguak eraman ditu tanto berak ametu delako, baina txalotzeko ere, Antxonen lana, hace defentsarako txuna, eta horri iguak bi Mata txokoan oso garbi utzi du telebisatua, eta iguak ez du alperri galdu aukera. 15 eta 9. Zera digoak. Utilitzaga, aurreratu digoa, gantzoa. Eta ezin, Mata. Gainera kontrara zen dejada egiten saiatu da zabalean, eta eramaterekin nahiko lan bat zuen. 16 eta 9. Eta...
Torri dira bostantutara, baino berriz ies egin diete gorriek. Zotamanoz. Antxon. Eta gasona. Zerpaetetik atera. Pilariari utzi. Gozatzen. Arretutxea tanto honetan. Ongi Lizeaga. Kantxar dira. Metatzera. Aurrera toa pozitzea. Ezada. Erneigoa eta Zabaldu. Zabaldu! Zaite guen, bikaina. Ai, Mentxe ikusiko dugu berriro. igual zai, ai, ongi zautzen du mata. Eta gero meritu handiko iritsi bakarrik ez, bikain Zabaldu. Atera. Igoa. Hortxe dugokera, Erne. Ai, pena. ongi iritsi da ba. Eta orain denbora gutxian gorriak zulo hondi erikitzen, Eta lehengoan ebai ikusi genion Unai Matari asko jokatzezula txokoan, eta azkeneko tanto hauetan hori ikusi dugu, ez? Igoa atzean daga, bere atzean dago. Bai, zai dago, ez? Azkenen gantxo bat jo du, baina gainean gehitxo uzten ari da txokoan, eta pixka gehiago anastu beharko luke jokoa, ez? Ja, bueno, orain meritu ere martzea gorri, partidu oso ona jogatzen dira gorriak, eta orain ematen du denbora gutxien partidu hautsi dutela. Bueno, badatuak, Igoak 14 egindako, galdutakorik ez, Apetxea 2 egindako galdutakorik ez, Matak 5 egindako galdutakorik ez, eta Lizeagak 3 egindako 2 galdutako. Atzera Apetxeak. Lizeagak ezin da. Eta antxoan pelotari jotzailea ez da, baina gaurkoan pelota oso bizi mugitzen eta hemen atzean mina oso egiten eta bera baina jotzaileagoa den pelotari bati askotan bizkarra erakusten. Bai. Atera digoa. Lizeaga, paso. Goleaz. Hortxe da Unai. Antxon. Lizeaga, kantxarretik. Atera digoa. Etxi. Keinoa. Nahizu gozatu. Handi Unai. Denbora du Antxon. Jartzeko. Lizeaga. Apetxea, zetik aurrera. Zerbietako dauna. Baina Antxonek ederki atera. Nakua nahi, baino kanpora. Desesperazioen lanak. Eta hortxe, ez da fijatu zean, Antxonek ia rebotetik eraman duen pelota, eta Matak jarri duen aurpegia beste bat eman dio, eta ezin ez, jokuan sartu, eta 29. Zota banatu nahi. Antxon. Mata. Ipareta. Nakua, eta tanto. 21 eta 9. Igoa eta Apetxeari tanto bat gehatzen zaie. Finalera jatzeko. Ez baldin badira, urdinak 21 iristen. Baina oso zer ikusten dugu, momentuz. Txaloak Josi Gorentzak. Zeroganoz, aukera, eta ederki bukatu du haze partida jokatuten gorriek, azer. Bikaina benetan. Bai aurrean, bai atzean, gaguz izan dira, eta pinaldik partidu oso ono. Eragutsi zuten beraien bi partidetan txapelaren bila zetoztela, eta jada finalean datzkagu, 22 eta 9 baten bitartez. Nik nire datuetan azkenean 3 galdutako bakarri dazkat, eta Lizeagarenak, esan genezake partidu latza ikusi dugula, emaitzagatik 22, baino... Bai. Azkenen, pikote batek beste jogatzen duen, zaila da kontraitea, ez? Eta gaurkoan gorriek, nik uste,
txapelketako partidu gonen egin dutela, bai aurren eta bai atzean nagusi izan direla, eta bueno, urdinek ezin zen dutela joko horri aurre egin, eta bueno, oain ikusiko da, larun batean berriz ere hain ongi jokatzen duten finalean. Bai, finaleako bibikote latz, biharko final horreko dan, De La Fuente Irurita edo Julian Alberdiz eta finala latza, espero da. Azken horrelako txapelketa baten ez, bikote guztiak dira izena handiko bikoteak, bihar ikusiko da zen den bigarren bikote selekatua, baina iristen dena final bikaina geratuko zaigu. Bueno, Asier, elkarrizketa egitea jungo naiz, baina placer bat, zure ondoan egotia, eta, bueno, disfrutatu dugu, beste atxalde bat eta zemen antigun, ez? Bai, hori da, disfrutatu dugu, eta bueno, orain, ja honena gatzen da ez, beste semifinal bat, eta larun bateko finala, eta segurazki partidu ditan ere disfrutatuko dugula. Erki, Asier, ea zer dioten protagonistek. Oso ongi. Josu, zorionak, Antiguoko finalean zaitugu. Bai, eskerri asko. Konta eguzu gaur pozik, ez? Bai, oso pozik, bai. Gaur rematatzeko egune tokatua, harrapatu juten pilotak ongi agatu jut, eta defensan de lantxu gune indio, bai. Gaur ikusi zaitugu, erasoko oso ondo, lana egiterako garaian oso ondo, hasieran ikusi egu Lizeaga ebai eskubiakin da oso atzera jokatzen, da jakin dezu ez, hor eusten, eta gero biok, bai Antxon eta bai zu, kriston showa ez, egia esan partido osona. Bai, hasieran igual lotu xamar notatu nahi zanketatik, genitzen azkar muitzen eta, gero, ez da, 5 tantote horreago, ja laskatu nahiz pixka, eta hasi jolasten, eta hasieran aguantatu dugu Lizeaga, hasierala oso fuerte, asko ematen, eta Antxon ere defensan lan oso nahin dago, horrengatik egin handi betien horrengatik irazio, bai. Asko egindako, baina galdutagorik ez, Josu. Hori, hemen importantena ez galtzea da. Eikia ongi do, partidu egortzea eta pilotak ez galtzea, eta lau nahi launtzea, hori garrantzitsua da, bai. Nola ikustezu biharko final aurrekoa? Oso irekile. Bakigu Irurita zema jogatzen den frontonotan eta fronton guztiten, bakigu zema jogatzen den. Eta gero Julen eta Martxelde partidu honak gintu hemen, eta Jozi paratzen dela de, partidu oso gora horreko dio, bai. Bueno, prestatu beharki finala eta zorte hon finaleako. Eskerri asko. Bueno, Jon, zorionak, Antigoko finalean, eta erakustaldi ederra emanaz, ez? Bueno, erakustaldia Josuk eman duela uste dut, ez ni gaur. Bueno, defensan eta ongi bilintzala zainuke, galdu gutxi indut, bueno, eskuinak inei esan ez dut bat gozatu, gainen jotzen duen askotan pilota eta naiz oso komodo ibili ez. Askotan defensan nahiko ongi bilinez, bueno, gaur iruditzen zit Josuk indula kriston partidu bat, eta berari eskerri irabazi. Bai, hasieran ez zait klabea izan den Lizeagari ustea, ze oso forte hasi da, ez? Bai, bueno, horra hemen azkenen pasatzen da, bat egematen ez badio, beste egematen dio. Eta, bueno, ni izan dizuan bezala pilota, pues bueno, pixko tibili jentzen, eta gainen jotzen nun, eta, bueno, orduan, pues, partidu nahi bezalakoa jogatzen etzain nahi, pues, lan egin barri izaten da, eta defendik egin barri izaten da, eta, bueno, aldun bezala eutxi dio, irutzen zit, bueno, defensan lehen zan bezala nahiko ongi bili gala, eta Josu partidu harra indo, eta hola xirabazi, bai. Bai, hortxe onda hasiera, gero sartu zeate partiduan, eta egon da tanto luze bat, eta azkarra baten etorri zea ona etenaldia eskatzea,
eta hor nik uste klabe izan dela, ze gero hortik aurrea partida zuena izan da. Bueno, bai, hor pixo beterei naiz, eta gaina ikusten nuen beste gezea, ez? Ja gainera heldu zizkion, takada polito bat hartu ondoren, eta bueno, eskatu du deskansoa, lasai hartu du, eta bueno, gero tanto hartu du, pilota ze aldatu du, eta horrekin ikusten minen dula, eta bueno, gustora finalera dituta. Finalean zaudete da, biharko final aurrekoa, Josuk esan diu oso irekia espero dula, zen nahiago zu irurita edo iztu eta. Bueno, bilatzelarik arradia, nahiko lan izain du, tokatzen dena tokatuta ere, eta bueno, ez nire partio oso ireke ikusten du, eta bertze pasatzen den, baina bueno, aietzen aietutare final oso gorrekuko du. Antxon, eherki jutia astea eta larun batean egon ikusi gara. Eskerrik asko, venga, berdin. Bueno, pilota zaleok, hementxe lehenengo final aurrekoak amaierara itxi zaizkigu, goratu Leire Garai irabazi duela, gero Zuizarreta eta Landa promesa mailan, eta azkenik Igoa eta Apezitxea. Beraz, biharren final aurrekoak izango ditugu, eta bihar hemen egongo gara berriz ere. Arratsaldean.